Distantzia handi xamarretik egia esan da. Bertso saioetara eta oso gutxitan joaten naiz, jakineko pare bat edo hementxe zarautzen izaten direnak, gehien bat, semeak ere nahi izaten duelako, eta joan behar diau, eta arekin joan, eta gustura, joaten nahi izanetan gustura gainera, eta gozatu egiten dut, entzunez ere, eta inbidia pixka bat ere pasatzen dut, ikusten ditudanean holtza gainera igotzen, eta dios, oindik moldatuko ninukepa, esaten dio neure buruari, eta oindik ere, hor non baita isimulu antxean pasako nintzateke bat, eta inbidia pixka bat ere pasatzen dut, baina ez, gero gozatu egiten dut, bertsolari onak izaten dira gainera, eta gozatu egiten dut haiei entzunez, txapelketak eta ere pixka bat gutxi gora berako zera bat behintzat badaukat, gaur egun bertsolaritza nondik nora doan, eta distantziaz begiratzen diot, baina, sekula utzi ez dioan ez bertsolari sentitzeari, oraindik ere neure burua pixka bat mundu horretako sentitzen dut. Ez dakit seguru zer erantzun, seguru nik sumatzen ditudan aldaketak baino gehiago eta handiagoak izan direla. Neuk ez dut hainbesteko aldaketarik sumatzen. Sumatzen dut, soziologikoki aldatu direla plazak. Gure garaian veteranoak zirenak, arras beste munduko batekoak ziren. Oso nekazal mundukoak eta ikasketari gabeak, eta gaur egungo veteranoetako batzuk berriz, gaur egungo veteranoetako bat Andoni Egaina da. Gizon ikasia, jantzia, beste baliabide batzuk dituena, eta orduan, eta gaurko gazteak berriz, gure gazte belaunaldi hartakoetatik pixka bat bereizten da. Mundukera aldetik eta ikuskera aldetik, eta nik uste gehien bat soziologia aldatu dela, eta horrek, gaiei heltzeko modua eta pixka bat aldatu du. Baina bestela saioen egituran eta neuri fortunatu izan zaizkidan saioetan eta behintzat ez dut aldaketa handirik sumatu, saioen egiturak eta lehengo antzerakoak edo izaten dira, eta gai aldetik eta ere zeit iruditu hainbesteko aldaketari, hainbesteko bilakaerari. Eta iruditzen zait gainera eman diren aldaketak baino handiagoak espero izatekoak zirela. Esan nahi dut, ni hasi nintzenean, adibide bat jartzeagatik, ni hasi nintzenean homosexualitatea inoiz saioetan eta tratatzen baldin bazen oso modu despektiboan tratatzen zen. Gerora etorri zitzaigun beste olatu bat, eta gure aurreko belaunaldia ere konturatu zen, gai horiek ezin zirela edozein moduz tratatu, eta zuzentasun politiko bat iritsi zitzaigun, eta behar bada beste muturrera pasatu ginen. Eta nik pentsatzen dut, gai horrekin esate baterako, beste naturaltasun bat espero izatekoa zela. Estatistikoki, gaur egun plazetan dabilen eta txapelketetan eta ibiltzen den bertsolari multzo horretan, derrigor behar dute homosexual batzuek. Ez dut pentsatzen, bat, bi edo hiru izango direnek, gehiago ere beharko lukete pentsatzen dut. Eta gai horretan eta esate baterako, ez zait iruditzen urratsik eman denik. Behar bada, joera hori daukanak berak eman beharko luke erreztasuna, lehendabizi, onarpenaren pausoa, gero hortik humorera pasatu ahal izateko, eta ez da. Baina ez zait iruditzen alde hortatik eta esate baterako urratsa handirik eman denik. Eta kezka pixka bat eta hanka sartzeko beldurra, edo ez dakit zer izan ote daitekeen, edo gai labain xamarra delako, edo nola hartuko dute, edo ez ote gaituzte asko kritikatuko, edo ez dakit zerk eragindako ote den, baina zenbait gaitan iruditzen zait eman diren aurrera pausoak baino gehiago espero izatekoak zirela. Niri iruditzen zait gizarteak estimatuko lukeela. Beti funtzionatu izan dugu estereotipoekin. Batzuen ustez gehiegi, Amuritzak pixka bat horri iskin egiteko, hori saiesteko ahalegin bat edo egin zuen, eta baina azkenean oso helduleku errezak eta eskerronekoak izan dira, eta beti elkar estereotipatzera jo izan dugu, eta baita geure burua ere, Lazkaotxikik berak ere zenbat aprobetxatu izan zituen bere estereotipoak, nahiz eta gero
hainbesteko etekina ateratzen ziren gai horietan konplejo handi xamarrak ere izan, baina bueno, plazan oso ondo etortzen zitzaizkion bere txikitasuna, bere mutiltzar izatea, eta bar. Eta, baina iruditzen zait gaur egun, ez dakit, baten tripa hundia edo bestearen buru soila edo ez dakit, ezaugarri fisikoetatik haratagoko gauzaketa ere aipatu behar liratekeela naturaltasunez tratatu homosexualitatearen gaia esate baterako. Eta naturaltasunez heldu ezkero, zergatik ez alde hortatik zirikatu ere, eta humorera eraman, eta hortik ere algarak eragin, eta iruditzen zaite hor egin dena baino lan gehiago edo eman diren urratsak baino gehiago nik espero nituen eta pentsatzen dut etorriko direla. Baina lehen aipatu dizudan horregatik izan liteke. Sozialki eta ere hori zuzentasun politiko bat badago eta zenbait gaitan kontuz hor irrista da oso erresa da eta orduan iruditzen zaite behar bada horregatik edo izan litekela, baina gizarteak iruditzen zait eskertuko lukeela hor ausartagoak izatea. Baliteke. Baietz esango nuke. Hala eta guztiz oso argi utzi nahi dut, niretzat bertsolaritza inoiz bizi izan dudan gauzarik ederrena izan dela. Eta nik bertsolari sentitzen ere neure belaunaldikoak baino lehenago hasi nintzen. Sarasua eta hauek naiz eta inguru handiagoa izan, ez dakit, jolas gisa eta gehiago hartzen zuten. Ni berriz, konturatu gabe eskolarteko txapela irabazi nuen, artean ere oso inguru txikian eukala, eta artean ere mundu horretan kasik sartu gabe nengoela, baina bueno, halaxe tokatu zen, eta txapela irabaztea fortunatu zitzaidan, eta konturatzerako garai hartako bertsolaririk onenekin eta kantatzen hasi nintzen, eta nik berehala hartu nuen bertsolari kontzientzia. Gaztean hauk, hasi berrian hauk, baina bertsolarian hauk, eta nik bertsolari izan nahi diat. Eta orduan sekulako pasioz bizi izan nuen garai hura, eta beste ezeren gainetik, gainera alde handiarekin, sentipen eta oroitzapen gozoak datozkit. Baina gero, bestelako gauzak ere izan dituen, eta gero ezin dut ukatu, momentu hartan bertan, nik erabaki hori hartu nuenean bertan, oso une pertsonal zailak bizi nituela. Bikote harreman baten bukaera bizi izaten ari nintzen, eta orduan behar bada horrek pixka bat bizkortu zuen prozesu guztia. Baina ni hartatik 4 edo 5 hilabetean errekuperatu nintzen, eta plazetara itzultzeko erabakirik ez dut sekula hartu. Beraz, hor aurretik ere bazegoen hausnarketa bat, aurretik ere bazegoen ezin egon bat. Gaur eguneko ikuspegitik begiratuta, edo hura ezagutu ez duenarenetik, behar bada ez da oso ulergarria izango, baina ni hasten naiz pentsatzen, orain dela 20 urte, ni hor joetasun enbilenean, 25 urte, esate baterako oso esaten zenuenaren oso kontziente izan behartzen nuen, orain oso funtsezkoak eta oinarrizkoak iruditzen zaizkigun zenbait gauza eskatzeko ere. Esate baterako, aldaia askatuta zegoela, zuk ze berri eman nahiko zenuke, eta bahituta zegoen pertsona baten askapenaren berria eman nahi nukeela esateko ere, 2 aldiz pentsatu behartzen nuen. Bazenekielako kontrako erreakzioak ere izan zen hitzakeela. Gaur egun, gauzak asko aldatu dira, Lizarra garaziko garaien ondotik eta elkarri beste era batera begiratzen hasi gara, eta hor mundu batek iraganaren nolabaiteko azterketa kritiko bat ere egin du, eta eragindako minaren aitortza bat ere egin du, eta orduan gauzak asko aldatu dira, baina orduan nik gogoratzen naiz, ze berri eman nahiko zenuke, eta halako batean hori esan nuen, aldaiaren askapenaren berria eman nahiko nukeela, eta entzuleak isilik. Eta halako batean, 3 edo 4 segundu bukaezinen ondoren bat txaloka hasi zenean, sekulako txalozaparra da, jendea irrikaz zegoelako. Entzuleen zati handi bat behintzat, hori txalotzeko irrikaz zegoelako, baina hori eskatzea bera ere, zen nolabait mundu horretan gehiengo zen talde sozial bati, erronka jotzea bezala, eta nik ez nuen ezeren banderarik eraman nahi, ez nuen ezeren abanderatu izan nahi,
baina egoerak behartzen ninduen horretara, barruak eskatzen zidan, eta horrek pixka bat erre egin ninduen, bakardade pixka bat ere bizi izan nuelako, eta gero egunero ez daukazulako ibiltzerik erronka jotzen, eta erreakzioen bildurrez ibiltzerik eta ez dagoelako aldiro, eta orduan Jose Gartziak behin esan zidan, baina nola erabaki duk orain? Ja, elkarri bizkarretik heltzen hasi garen honetan, eta begiradak gozatzen hasi diren honetan, eta ja gauza hauek esateko, lasaiago esateko garaia iritsi den honetan, orain gozazak motel. Eta behar bada arrazoi zuen, logika hori ulergarria da. Baina, nik zeregin bat amaitutzat eman nuen, une hartan hori eskatu zidan barruak, eta askotan aitortu izan dudan moduan, une batez ere ez naiz damutu utzi izanaz. Esan dizut, aldi berean inbidia pasatzen dudala, bertsolariak oholtza gainera igotzen ari direnean, eta dios, sointxe neu gere lehenbiziko agurrak kantatu nikepa, eta neure burua probatuko nikepa, eta hori eskatzen dit, baina alere plazaz plazako ibili horretatik erretiratu izanaz, une batez ere ez naiz damutu. Bai, ni pentsatzen dut nire pentsakerarekin eta biolentziaren kritikaren ikuspuntutik eta nirekin bat egin zezaketen bertsolariak gehiago ere bazirela. Batez ere saiorak kotxean elkarrekin gindoa zela. Geroia saioan bertan, nik ez dut behar bezalako babesik sentitu izan, edo ez dut empatiarik, edo norabide berean zijoan jende askorik eta sumatu izan. Ez dakit, pakearen aldeko jaialdi handiura, makro jaialdi hura antolatu zenean ere anoetan, antolatzaileek deitu zidaten, eta nik esan nienen nintzela joango, eta nola, ez zarela joango. Ez altzaude zu horren alde, eta bai, egongo, ez naiz horren alde, baina bakarrik ez dut joan nahi. Eta azkenean, Jose Elizaso konbentzitu zuten, eta eraman zuten, eta harekin kantatu nuen. Baina, momentu askotan oso bakarrik sentitu nintzen. Behar bada, ez dakit, sentsazio okerrak izango dira, behar bada ez nengoen hain bakarrik, behar bada beste zenbaiten esanak harrapatzeko edo zantzu ez ohartzeko eta ez nintzen behar bezain azti ibili, ez dakit, baina azkenean sentipenek eragiten dizute eta nire sentipenak horiek izan ziren, eta horrek asko nekatzen ninduen, asko bortxatzen ninduen, bertsotara konfiantzaz joan behar da, eta bertsotan herri dabilenak jendearen hurbiltasuna behar du, gozotasuna behar du, eta nik hainbat unetan behintzat gozotasuna baino gehiago beldurra eta sentitu izan nituen, eta inolako minigabe diot, eta gainera ez daukat, galdetu egin didazu eta kontatzen ari naiz, baina ez berez nik honi buruz gehiago hitz egiteko asmorik eta gogorik eta daukadalako, eta gainera aspaldiko kontuak dira, eta gainditu daude, eta minik izan baldimazitekeen ere, atzean geratu dira, eta nereak eta besteenak eta zauriak sendatu edo itxi edo ez dakit, hor zarakarra eginda dago, eta minigabe diot, baina orduko sentipenak horiek izan ziren, eta erabaki bat hartu nuen, eta geroztik gizartea aldatu eginda, giroa aldatu eginda, orain askoz ere modu naturalagoan hitz egin liteke gauza hori buruz, eta pentsatzen dut bertsolarientzat ere zenbait gairi buruz hitz egitea ere askoz errazagoa eta naturalagoa izango dela, eta ni asko pozten naiz. Egiari zor, ni naiz asko teorizatzekoa izan. Eta gaur egun ere irakurtzen ditudan zenbait teorizazioak eta pereza pixka bat ematen diate, hau dena irakurri behar aldut, irakurriko diat, baina pereza pixka bat ematen ditorrek, baina iruditzen zait, ez dakiz emateraino ginen kontziente, nik uste neurri batean baietz, baina lehen aipatu dizkizudan bi bidelagun bikain horiek eta nik eta gutxi asko konturatuta edo gabe urrats batzuk eman genituela. Eta behar bada
orain zubilan gisa ikusi daiteke, ondoren beste belaunaldi bat eta beste estilo bat etorri delako, baina guretzat etzen zubilana, guretzat zen, aurrera pauso bat ematea. Aurrera pauso nabarmen txamarrak iruditzen zait, estetikatik hasita. Estetika, bai jazkerei dagokienez, bai gaiei heltzeko moduari dagokionez, bai doinuei eta neurriei zegokienez ere, eta hor, aldaketa garai bat izan zen guretzat, eta pixka bat, lehendik jaso izan genuen ura nik ikaragarri estimatzen nuen, eta lehengo bertsolari zaharrekin eta gainera ikaragarri ondo moldatu izan naiz, eta oso kimika onna izan dut gure aurreko belaunaldietako hainbat bertsolarirekin, eta tratu benetan zoragarria izan dut. Baina ikusten genuen, beste urrats bat eskatzen zutela garai haiek, eta orduan, horixe, gaiei heltzeko moduan, eta trataeran, eta pentsakeran, eta beste mundu batekoa ginen, eta hori islatu nahi izan genuen gure plazaz plazako ibili horretan, eta nik uste, geure funtziotxo bat bete izango genuela, neurri batean behintzat. Izan zen, Pello Esnalen zea bat izan zen gainera gura, ideia bat, gauzatu zutena, eta puntuetan neu aurretik, baina postuetan ez, eta horrelako zerbait izan zen. Esango dizut, nik oroitzapen ona txapelketa hartaz bakarrik daukat. Eskolartekoetan enuen hainbeste gozatu. Lehendabizikoan ez nekielako bertsoak bukatzeko gai ere izango nintzen. Orduan deskubritu berrian nintzen, azkena pentsatu zitekeela. Orduan, konfiantza hundirik ez, eta baina gero txapela irabazi eta hurrengo urteetan eta txapelaren lehia horretan gaztegi sartu nintzen, artean ere heldugabe nengoela, eta eskolarteko txapelketen oso oroitzapen honik ez dut. Gero 86 arteetan geratu nintzen, puntu bategatik edo geratu nintzen 9. beste batzuei ere pasatu izan zaizue ondoren hori, eta baina gero, 9. urtean hasieratik, lehendabiziko saioetatik oso ondo sentitu nintzen, bertsotan oso erraz egin nuen, oso modu naturalean egin nuen, eta gero finala ere iritsi zen, eta ni finalean sartu eta finalean gozatzera joan nintzen, nintzen joan txapelaren bila. Baina goizean kantatu genuen eta ni oso erraz ari nintzen, oso natural, bat ere behartu gabe ari nintzen bertsoetan, eta ikusten nuen ondo ari nintzela. Eta arratsaldean ere lanak egin genituen, aurreratu xamartu genituen, eta halako batean kartzelara iritsi ginen. Eta kartzelan geundela, etorri zitzaizkidan Sebastian eta Imanol, eta esan zidaten, txapelan bila humerdek. Eskuan daukak, eta junai txapelan bila, oin kartzelan. Eta egon nintzen, minutu batean edo 2 minutuan pixka bat pentsatzen, da esan nuen, hain eherki pasatzen nahi nauk. Hain ondo ari nagu lanean da, nik orain zer egin behar dut. Aurretik landugabeko neurri eta doinu eta neuta arriskatu, eta nik lehen bezala segitu behar diat. Eta alaxe egin nuen, 10 handi bat hartu nuen, orain oso ez dakit lan errazegia edo neurri laburregia, edo irudituko zaizue edo zaie askori, baina 10 handi batean egitea erabaki nuen, uste dut oso natural kantatu nuela eta gozatu egin nuen. Gero, txapelik gabe geratu nintzen, baina ere oso ederra izan zen niretzat. Oso ederra izan zen eta aipatu dizkizut 2 momentu txapelak adinako balioa izan dutenak niretzat. Batetik, finala bukatu zen eta ni lagun batzuekin eta geratu nintzen, trago bat hartzen eta denak Azpeitian elkartzekotan ginen, pastorkuan. Eta ni berandu xamar agertu nintzen eta sartu nintzenean sekulako txalozaparra da jo zidaten denek. Baina komedorea oso osorik txaloka. Eta ura oso unkigarria izan zen, kasik txapela irabaztearen antzeko zerbait. Eta gero, handik oso egun gutxira, txapelen omenezko beste saio bazen Azpeitian, eta han ere antzeko zerbait gertatu zitzaidan lehenbiziko agurrarekin batera. Eta, oso momentu politak izan ziren. Imanolek esan zidan orduan Lazkanok, ez aldaukak, txapela irabazi ezan minik. Eta esan nion, ez motel, bate batez. Justuan atxio gindago egin eta zeugat, batte minik txapela jantzi ezanik.
ondo ziok. Torriko zaik, esan zidan. Eta arrazoi pixka bat bazuen. Bai, azkenean denok daukagu geure egoa eta geure arrotasun edo arrokeria puntua, eta bueno, txapelketetan ibili baldimazara, txapelaren lehian sartzeko ibili zara, edo horreta iristen ez baldimazara ere, bakoitzak bere apustuak izaten ditu, ezta? Ea semifinaletan sartzen nahi zen, edo ea finalean sartzen nahi zen, edo, nik horiek pasatu nituen, eta gero, txapela irabazteko lehiatu nintzen beste pare bat txapelketatan edo, eta, ez nuen irabazi, ondoren ere, urrengoan ere ez nuen irabazi, nik uste gertu ibili nintzela, eta txapeldunen zerrendan ez da nire izenik ageri, eta orduan, Imanolek esan nahi zuen hori uste dut orain ulertzen dudala, ezta? Politea izango zuan, ez nuen irabazi, baina hala eta guztiz, badakite lan ona egin nuela txapelketa haietan, neure arrastotxoa utzi nuela, eta beste hainbat bertsolari asko ere badaude txapelik irabazi ez dutenak, eta ni ere gabe geratu nintzen. Baina, horri bile ginen, eta hala eta guztiz txapelketetan egindakoari, baina askoz ere balio handiago ematen diot plazaz plaza egindakoari, hori isilago pasatzen baldin bada ere. Ni ez nintzen sekula txapelketa kontu horrekin oso identifikatuta sentitu. Gaztetan txapelketa batek egin ninduen ezagun, txapelketa bat irabazi izanak eman zizkidan ondoren izan dituen aukera zoragarri horiek guztiak, eta orduan esker txarreko ere nuke izan nahi txapelketekiko, baina gehiegi zen urte osoa egiten genuen kasik txapelketa, eskolartekoa, errenterian Xenpelar, Zarautzen Lizardi, Zaldibia, Gabiria, gero Urruñan ere antolatu zuten, eta orduan txapelketa gehiegi izaten ziren, da gainera Sarasua eta ni, eta gaina ere bolada batean, joaten ginen, horixe, txapela irabazi beharraren kontzera horrekin edo, igual motibo handirik gabe, baina pixka bate gehitxo behartu nuen nik neuk behintzen neure burua txapelketeetan, eta ni bertso ibiliak tentatzen ninduen ez txapelketek. Eta gero ere, bagenekien elkartearentzat ere oso garrantzitsuak ziren txapelketak, batetik erakusleio aparta zirelako, bestetik Euskaltzaindiaren hegalpetik aldegin ondoren, geuretzat erantzun beharreko erronka bazen, irabazi beharreko erronka bazen, ekonomikoki ere sustengu garrantzitsua ematen ziona elkarteari, eta orduan errota hortan sartu ginen, eta kasik konturatu gabe sartu, eta nola irten ere ez duzu jakiten, ezta? Eta nik alako batean, 83an erabaki nuen, hause izan duk azkena, gehiago ez dira txapelketarik nahi, nik orduan ez neukan artean bertsotatik erretiratzeko asmorik, baina txapelketak utzi beharra bintzat garbi ikusi nuen. Eta ez daukat oroitzapen gozorik horregatik. 89koaz urte hartan gozatu nuen, baina gainerakoetan ez dut gainera txapelketa eta bertsoa ez ditut oso ezkontza logikoa ez zait iruditzen, eta ez naiz oso txapelketa zale. Nik batzuek ez didate sinetsiko, baina nik txapelketetarako txapelaren burrukan ibili izan nintzen azken bi txapelketa horietarako ere, eta Gipuzkoakoa sartuta 3, horietarako ez nuen aparteko lanik bat ere egiten. Bat ere diodanean da, 0. Ez errimarik landu, ez doinurik landu, doinuak egin izan zizkidaten, tapiak bat eta zabalek bestea, eta doinu haiesek buruan ibili eta haien neure ganatzeko zerbait kantatu neure gisa eta, baina entrenamentu gaur ala deitzen dute, eta entrenamentu deitzeko modukorik bat bera ere ez nuen egin. Ez inorekin eta ez neuk bakarka ere. Eta hori alaxe erabaki nuelako izan zen. 86ko txapelketarako lan asko egin nuen, Izarraizko orduan alako pasioz bizi nuen izan ere, eta Izarraizko aterpetxean pasatu nuen astebete, lagun batekin, txipurekin, eta ark gaiak hartzen zizkidan, eta bertsoak kantatzen dituen, eta
gehiegi obsesionatuta joan nintzen, eta lehenbiziko kanporak eta justu pasatu nuen. Gero ja, finalaen ateetaraino iritsi nintzen, eta baina orduan erabaki nuen, hau gehiago ez diat egin behar. Bertxotan plazaz plaza banebilek, nahikoa errodaje eta nahikoa lan egiten diat horrekin, eta ez diat gehiago neure bururik horretara behartu behar. Eta hori kontzientek egin nuen, batzuei axolagabekeria igual irudituko zaie, nola liteke, finalean mainontziren doinuan ofiziotan egin behar, 9 motxean kantatu behar, nola liteke ez hori gehiago landu eta, ulertzen dut kritika hori, guztiz onargarria da eta ulertzeko izango litzateke, baina neuke kontzienteki hartu nuen erabaki hori eta alde hortatik ez nuen bat ere estutzen neure burua. Naturalki bizitzea erabaki nuen txapelketak eta halaxe bizi izan nituen. Joandakoan dena eman hori bai. Eta ondokoak poto egiten baldin zuen, poz. Nik hori aitortzen dut. Ondokoak poto egiten zuenean, nik poz hartzen nuen. Neuretzat txapela irabazteko aukera gehiago zirelako. Ez nuen nahi izaten inork lan txarrik egiterik, baino ni baino eskasagoa bai. Nik gure garaian Peñagarikano izaten zen 9koaren espezialista. Eta ark esaten zigun, 4 motxak pentsatzen zituela azkena eta 4 motxak. Eta gero goiko 8 txiki hori altzen bezala, hori improvisatu. Eta ez dakit, behar bada aurreko pare bat astean edo, finalaen aurreko pare bat astean edo, behar bada nahita edo nahi gabe pixka bat landuko nuen hori, baliteke, baina gaur egun batzuek egiten omen duten lanketa hori eta behintzat gelditu eta gaiak elkarri jarri eta horri ez dio gondo heldu eta ondoren egindako lana kritikatu eta beste ontatik asko bide zabalago eukean eta etzak eure burua, eure bidea hainbeste estutu eta zera. Horrelakorik bat bera ere ez eta entrenamentu kontzienterik ere bat bera ere ez. Nik bertsotan erraz egiten nian eta erabaki nuen natural egitea, eta halaxe egin nuen. Guk ama izan dugu horretan eredu eta bidegile eta gure amak pixka bat euskara batuaren kontzientzia hori eta berak txertatu izan zigun, txikitatik euskara baturik izan baino lehen ere bai. Eta gero, pixka bat amuritzak ere bide bat egina zuen ordurako eta edozein Euskal Herritarrek bere sentitzeko moduko hizkera bat edo denentzat balio zezakeen hizkera bat erabiltzeko ahalegin bat izan zen. Ez nire jardunean bakarrik, beste zenbaitenean ere bai. Horrez aparte, nik hizkuntzaren ez zuzentasuna aipatu izan dute, baina niri zuzentasuna oso hitz edo horretara mugatu baldiman nintzen behintzat oso etekin eskasa da. Nik egokitasuna bilatzen nuen eta ahalegin horretan zenbait lizentzia galarazten nizkion, erabat debekatzen nizkion neure buruari, iruditzen zitzaidalako errazkeriara jotzea zela eta ez niola horretarako lizentziarik eman behar. Behin Josean Agirrek idatzi zuen titular handios bat, euskitze gramatiko bat bertsotan. Nik ez dute horrelako ahaleginik egin izan. Gero, hori norbaitek hori jaso izan baldin bazuen, interpretazio libre bada, ezta, baina ez zen hori nire ahalegina zen, hizkuntza baliabideak erabiltzea, komunikaziorako eta hizkuntza aldetik ere, bertsolaritzak neure ustez egin behar zuen bide batean, urrats bat edo beste eman ahal izateko. Eta, horretan ere burubelarri sartu nintzen eta badaukat zerbait egin izanaren errezeloa eta iruditzen zait bidetxo bat egin genuela horretan beste nire belaunaldiko beste batzuekin batera. Gaur egun dabiltzan, ni joaten naizenean
puntako bertsolariak tokatu izan zaizkit, ez naiz espresu gehioaten elitearen bila, baina hemen Zarautzen eta izaten diren saioetan eta puntako bertsolariak tokatu izan zaizkit, eta puntako bertsolariak gure aurretik ere oso onak ziren, gure garaian ere oso onak ziren, eta oraingoak ere oso onak dira, eta erraz egiten dute, hizkuntza baliabide handiak dituzte, lan handia egiten dute, eta iruditzen zait oso erraz egiten dituztela gauzak eta egoki egiten dituztela oro har. Beste hizkuntza badago, hizkuntza globalizatuago bat dago, behar bada zenbaitunetan bitxi xamar edo ilogiko xamar ere gerta daitekeena, ezta? Noiz nahi harrapatzen ditugulako halako bertsoak, igual gipuzkoar batek kantatutakoak puntu berean gipuzkoarra, baina puntu berean gura eta usu sartuz, ezta? Bat Bizkaiko puntakoa eta bestea ekialdekoa. Eta orduan, horrelako hizkuntza global bat badago, gure garaian eta hainbeste etzegoena, eta niri ez zait bat ere desegokia iruditzen bide hori. Hizkuntza aldetik eta teknika aldetik eta behar bada gure garaian baino, edo gure garaiko batzuen artean baino, erlajazio puntu bat gehiago ikusten dut. Susmo hori daukat, baina ez dut esaten txarra denik. Behar bada ni neu zorrotzegia izan ninteken, eta zorrotzegia izateak batzuetan beste gauza batzuetarako egoak mozten dizkizu. Nik uste dut bertsolaritzak bere bidea egiten diharduela, bertsolarien soziologia erabat aldatu da, entzulera ere erabat aldatu da, beste garai batzuk bizi ditugu, baina bertsolaritzak bere lekuari eutsi egiten dio. Nik bertsolaritzaren diagnostikoa egiterakoan kasik aipatu ere enuke egingo, beken 4 urtean behin ez dakit zenbat milaka lagun biltzen diren kontu hori. Hori azkenean gauza puntual bada, marketingarekin eta gure lehia gosearekin eta lotuago dagoena benetako indarrarekin baino. Baina horrez aparte, bertso saio asko egiten dira, bertso zale gazte asko erakartzen dute, herriz-herriko ibili horretan ere, bertsolari ederreko bertsolari, maila oneko bertsolari asko dagoela iruditzen zait, eta bizpahiru benetan bikainak direnak gainera, 3-4, oso goi mailakoak, edozein garaitan ere puntakoak izateko modukoak, eta lehen aipatu dizut, ezta, adibide bat soil bat izan da, baina zenbait gairi heltzeko garaian eta iruditzen zait behar bada zenbait tabu eta badaudela hausteko eta zenbait urrats ausartago badaudela emateko, baina pentsatzen dut denborarekin emango dituztela, eta nik poz hartzen dut oraindik ere bertsolariak plazaz plaza horreten gabe dabiltzala ikusten dudanean, eta nik pentsatzen dut hainbeste bertsolari dabiltzan ez plazaz plaza, lerro ideologikoari dagokienez ere hor aniztasun bat egon behar duela, eta behar bada garai batean zeuden presioengatik eta indarkeriagatik eta hainbat faktorerengatik hori azaleratzea zailagoa zen, baina pentsatzen dut denborarekin gero eta errazagoa izango dela, eta hor ETB-ko saioren batean egiten dute edo zuten PP-ko bertsolari baten karikatura, eta hori behar bada ez da erraza izango, baina zergatik ez da bertsolari konstituzionalistaren bat izango? Euskal Herrian, Euskaldunen artean ere dezente baldima daude, eta zergatik ez du bertsolari batek PNV-rentzat bertso eskatuko? Azkenean aniztasunaren seinale izango litzateke, eta zenbaitentzat sakrilegio izan liteke, baina iruditzen zait denok elkarrekin bizi behar baldin badugu, etorkizuneko Euskal Herri horretan iritzi denek behar dutela lekua kulturaren edozein alorretan ere, eta bertsolaritzaren esparruan ere iruditzen zait naturalki eman behar direla pauso horiek, eta esparru ideologikoan ere bai. Neri bai ez iruditzen zait. Esan nahi dut, islatzen dela
beraiek esan beharra baldima daukate, ez da islatzen. Alegia, nik ez daukat esan beharrik, sumatzen da egunak argitu duela, ez ikusten dugu. Argitzen baldin badu, deno konturatzen gara. Eta egunen batean hori benetan ageriko izatera iristen baldin bada, beraiek azpimarratu beharrik gabe, deno konturatuko gara. Neri iruditzen zait, pauso hori eman baldin bada ere, oso, ez dakit, suabe xamarra dela eman den pauso hori. Ez oso luzea. Dena den, nik berriz diot, derrigor behar du beste pentsakera bateko jendea, eta derrigor behar du indarkeriarekin oso kritiko den jendea, beste hainbat esparrutan ere gauza batzuk sumatzen dira, eta beste batzuk ez dira sumatzen. Eta ni pentsatzen dut, sumatzen ez diren horiek, ez direla sumatzen, nolabaiteko oztopo bat badagoelako. Eta oztopo hori izan liteke, entzuleen artean ere gehiengo bat mundu bati atxikia izatea, edo bestela, edo gehien nabarmentzen den jendea era horretakoa izatea. Nik ez dakit seguru zergatik den, baina gaur egun Lizarrak garaziko garaietatik hainbeste urte pasatu direnean aldaketa horiek hain sumatzeko hain zailak izatea neuri ez zait oso seinale ona iruditzen. Bakoitzak daki ze urrats eman behar dituen, neiz inori ezer esateko, baina iruditzen zait bertsolaritzaren homogeneizazioaz hitz egiten dutenek ez dutela arrazoi faltarik, nire ikuspegi hori da. Guk gure etxean giro badaukagu. Garbi dago, giro horretan bertsozaletasuna ere transmititu dela. Eta gero, bakoitzak bere heziketa garaian eta bakoitzak bere ideologia eta balore batzuk eta ere txertatzeko ahaleginak egiten ditu, ezta? Naturarekiko errespetua bezala, ideologikoki ere bere ideia batzuk eta txertatzeko ahaleginak egiten ditu edo ahaleginik egin gabe ere, hori pixkanaka kutsatu egiten da eta ikusten da etxean ze giro zabaltzen den. Gurean bertsozaletasuna txertatzeko pauso natural hori eman dugu. Zuk aipatu dituzun kontu horiek hausnartu ere egin gabe, esan nahi dut. Nik ez dut pentsatu nik gure seme-alabei ez diet bertsozaletasunik txertatuko, mundu hortan sartzen baldin badira oso gaizki pasatuko dutelako, edo esan nahi dutena esateko askatasunik izango ez dutelako, edo oso bakarrik sentituko direlako, edo burmuinak jango dizkietelako eta beste mundu ideologiko batera eramango dituztelako, helduak izango dira, adin batera iritsitakoan helduak izango dira, eta beraiek ikusiko dute mundu horrek tentatzen dituen edo ez. Eta gero mundu horretan eman behar dituzten urratsak beraiek ikusiko dituzte. Zenbait jenderen artean gertalitekeela pixka bat bertsolaritzatik urruntzea mezu homogeneoegia zabaldu izan delako luzaroan, baliteke. Diputatu nagusi bat joan baldin bada txapelketari babes ekonomiko handia eman da gainera. Joan baldin bada txapela jartzera txapeldunari eta sekulako txistu zaparra da entzun behar izan baldin badu, hark erramina izango du. Hori Imanol Muruari gertatu zitzaion. Hark sekulako mina hartu zuen, bera hain bertsozalea izan da, eta gainera bertsozale elkarteari eta txapelketari eta sustengu ekonomiko garrantzitsu eman da, txapela jartzera joan, Gipuzkoako txapeldunari eta ikeragarrizko txistuak entzun beharra. Orduan, hori jasan duenak, barruan min bat izatea normala da. Berak eta bere inguruak ere behar bada, bai. Hori adibide bat besterik ez da, baina esan nahi dut, horre nolabaiteko distantzia sortu litekeela batzuekiko. Gero, norberak ikusi behar du, zenbateraino eragiten dion. Eta berriz diot, hor, homogeneotasun hori, ez zait iruditzen oso normala denik, behar bada guk sumatzen duguna baino,
anistasun handiagoa egongo da, eta nik pentsatzen dut, anistasun hori orain islatzen den baino modu nabarmenagoan islatuko dela etorkizunean. Eta orduan behar bada errazagoa izango da, orain arte harrapatu izan dituen esparru ideologikoetatik haratagoko beste jende bat harrapatzea ere. Zergatik ez du erakarri behar bertsolaritzak abertzalezten bat. Hitzaren jolasa hain polita dena, zergatik ez da gertatuko erakargarri euskal sozialista batentzat. Horretarako beste urrats batzuk eman beharko dira eta pentsatzen du denborarekin emango direla. Nik uste komenigarria dela. Bertsozale elkartea txapelketekiko desadostasun batetik sortutako erakundea da. Eta gerora nork esan behar zuen hartu duen edaduraik hartu behar zuenik. Hasiera hartan nik min pixka bat hartu nuen Euskaltzaindiarekin hautsi izanagatik, baina gerora elkartea osatu izanak beste 1000 gauzatarako oinarriak jarri ditu, azkenean egitura oso zabala, behar bada zabalegia ere izatera iritsi da, ezta. Baina iruditzen zait lan handia egiten ari dela hainbat eta hainbat arlotan, eta bertsolaritzari ematen diola halako jantzi eta sustengu eta oinarri garrantzitsu bat. Ni hasieratik enintzen behar beste murgildu izan elkartearen funtzionamentuan eta ez nuen behar besteko konpromisorik hartu izan eta horren pena pixka bat badaukat. Baina bere ibilbidea egiten ari da, hasieran pentsaezinak diren indarra eta edadura hartu ditu gainera eta luzarorako bizia eta osasuna izan bezala. Nik poz hartzen dut oraindik ere bertsolariak plazaz plaza horreten gabe dabiltzala ikusten dudanean eta poz hartzen dut, poz ikaragarri hartzen dut, geure semea oraintxe bete ditu 12 urte eta gaur egungo 21. Mendeko nerabe bati, oraindik kasik nerabe ere ezten bati mundu hori hain erakargarri gertatzeak poza handia ematen dit. Beste 1000 gauza badauzka, gaur egun guk ez genituenak, beste 1000 gauza badauzka, eta zerk eta gehien bertsolaritzak txunditzen du, gehien bertsolaritzak erakartzen du. Eta oraintxe ere, haren gau mailaren gainean, bertsoliburuak daude, ez beste ezeri lotutakoak. Eta niri horrek poz ematen dit eta zerbaiten seinale dela iruditzen zait eta nik bide luze eta oparoa opa diot bertsolaritzari. Eta behar bada orain segitzen dudana baino gertuagotik segitzera iritsiko naiz berriz ere denborarekin, zergatik ez, nik ez daukat bertsolaritzaren kontrako ezertxo ere, aldeko gauzak askoz gehiago ditut. Eta gainera, semeak 2008an esaten dit, aikia, ika egiten dit semeak, aluarek, eta esaten dit, 2008an esan izan dit, aikia, nik bueltatu aziko haut plazata. Eta eninduke harrituko ura bertsolari izateak, pelotarako ere afizio ikaragarria du, baina pelotarako gairik ez du, bertsotarako badu gaia. Eta eusten baldin badio eta mundu horrek xarmatzen baldin badu etorkizunean ere, pentsatzen dut bertsolari izateko aukera handia dauzkala. Eta berak esan nahi duen hori ere ulertzen dut, ezta? Oraindik plazaren batetik deituko zigutek euskitze aiasemei, nik uste hori esan nahi duela. Eta enuke deskartatuko, enuke baztertuko aukera hori, baina, ez bertsolaririk euskitzetarren behar baldin badu, plazaz plaza bintzat berak beharko du, eta nik orain arte bezala, horixe, noizik eta behin. Lore bitxiren batetik ezti pixka bat bilduko dut, baina ez daukat izultzeko, plazetara izultzeko inolako asmorik. Niretzat poza handia izango litzateke da, berak bertsoekin hainbeste gozatzen duela ikustea. Eta etorkizunean ere, oraindik kasik aurra da, nerabezaroaren hasieran dago, eta nerabezaro betean, eta ondoren ere, koskortuta gero ere, bertsolaritzak erakartzen duela, eta betetzen duela, eta xarmatzen duela, eta ikusiko baldin manu, niretzat poza handia izango litzateke.
poz handia, zenbait behar bada harrituko daño, euskitzek transmititu ziopa hori, semeari hau ez altzegoen bertsolaritzarekin erabat erreta eta ez da pentsatu ere. Nik bertsolaritza ikaragarri maite dut, eta pozik nago seme alabei transmititu ahal izateaz. Eta goza dezala, eta jolas egin dezala bertsoarekin eta bertsolagunekin eta giro bat sortu dezala hor eta gozatzeko bide bat izan dezala eta euskararekin nolabait lotuta egoteko bide bat izan dezala eta gozagarri gerta dakiola. Eta gero egunen batean bere bilakaeragatik eta bere gaitasunengatik eta plazaz plazako bertsolari izatera iristen baldin bada eta nonbaitetik saio exotikoren bat antolatu nahi dutelako euskitza aita semei deitzen baldin badiete, behar bada hori ere bizi izango dugu, ezta? Lizaso aita semeek eta bizi izan duten bezala, baina hemen nire aroa pasa zen eta gerora berea etortzen baldin bada, ni pozik.